Non sortu zen ikastola? Euskeraz hitz egiten nuen. Nor lagundu zen? Gatik Carmen de ikastola? Lasai, orain kontatuko dizuet dena. Eta 10 urtean, Carmengo ikastola zabaldu zen, eta ni 1997an hantxe hasi nintzen lanean. Orain dela denbora asko. Ia, zuen gurasoak jaio zirenean, edo zuen gurasoa txikiak zirenean. Gauza bat esango dizuet. Orain, azaldu edo kontatuko dizuedan historia, ez da eukuin bat. Egiazko historia baizik. Ondo? Bai. 1970an, Bilbon, eta ez bakarri Bilbon, Euskal Herri guztian, euskarak oso egoera tristea bizi zuen. Leku batzuetan, debekatuta zegoen euskeraz hitz egitea. Ezin genuen euskeraz egin guk nahi genuen leku guztietan. Eta guri, euskaldunoi, mina eta pena handia ematen zigun horrek. Baina bazeuden euskera eta euskal kultura maite zutenik ere. Adibidez, Indautxu auzoko guraso talde bat. Honek, honela pentsatu zuten. Zein ederra izango litzateke euskeraz egitea. Horretarako, ikastola bat beharrezkoa da. Zuek, badakizute, ikastola egiteko toki bat behar da. Ezta? Bai, toki bat behar dela. Eta horrexegaitik, guraso haiek Eleizari, Carmengo ama parrokiari laguntza eskatzea pentsatu zuten. Kristau ikastola bat egiteko baimena eman zuen Carmengo parrokiak. Lan asko egin ondoren, Bilbon ikastola berri bat zabaltzeko baimena Madrilen lortu zuten. Orain, badakizute, euskararen garaitxarretan, Eleizaren laguntza garrantzia handikoa izan zela. Gaur egun, hemen, Iparragirre ikastola honen oinarri sendo bat Carmengo ikastola izan zela